Tras igualar su mejor registro en la clasificación de la Euskal Liga y con la primera bandera en la competición, el entrenador de Ondarroa Azekauntxo, Iñaki Errasti, mantiene la ilusión de seguir mejorando. Bueno, ondo, mintzat inungo gauza arraroik ez dugu euki, dana normal junda, ondo entrenatu dugu, da bueno, eukitugun jetxieretan dare eman dugu mailakin da guztua gelditu naiz, eta bueno, hasiera batian dana bintzat, ondo joa, eta bueno, ja azken txampan sartzeko goguakin, da taldiak beste salto txiki bat ematen. Bueno, gure helburua da estropero disfrutatzea, raunian disfrutatzea, hori lortze badeu nik ustez demostratu deula, hor goien Euskal Ligan eoteko maila dakaula, saiatuko gea lehen urteko emaitza mejoratzen, badakigu oso zaila izango gala, baina behintzat lortze duen bigarrengo txanda hortan ekipo kompetitibo eta ekipo gor bat izaten, da behintzat aurkarintzako ekipo inkomodoa gehan. Aurkariak behar jakingo benik ez dakit. Bakigu aurkarik sobran eukiko ditugula, eta hori ja ustailetik aurre ikusi berkoa.